Uste doia zuzenen gabiltzala. Bueno, agatzaldeon ere, agatzaldeon ikusentzule dute, eta eskerrik asko bakarko hitzaldi ondara etortzeagatik. Bueno, Pegalako udala kantolatzen daben lehenengo online hitzaldia dau, eta bueno, katxe teknikoren bat egoten bada, arazoen bat soinu edo iruditaldetik, bueno, pazientzia eskatzen dugu, eta bueno, saiatuko gara alik eta azkarren konpontzen. Nerea Mendizabal daukagu gure artean, ez da Bergara etortzen da lehenengo aldixa, eta aurkezpen beharrik bezot uste daukanik. Bai, Bergaran jarraitzaile desente dauzkata. Baina, bueno, bere prestakuntzaren inguruan zerbait esatiarren, komunikazio ez bortitzean ezitzailea dela, psikopedagogoa, gizarte ezitzailea, hau masaje ezitzailea, ume eta guraso ezitzaileen arteko harremanetan aditua, bai. Eta, bueno, azken urtioetan, harremanen arteko komunikazioa lantzen diardu. Edo zein erlazio motoatan, basetzen gaituen komunikazioa bultzatzea daukalko ez, bere lana. Eta, bueno, ikasta dute itzaldixak ematen ditu Euskal Herriko herrixetan zidar, eta komunikazioa eta prebentzioa lantzen ditu, heziketa edo hezkuntza arloan. Espero dugu hauko itzaldixak, aldea berri izatea, bai guraso, hezkuntza munduko profesionalentzat, eta, bueno, bestelako norbanakoentzat, bai, ezta? Eta gure ingurukoekin daukagun harremana nola zaindu. Irakatsiko eskolako nereak, saio honetan. Saio edo bizionez bi zati eukiko ditu. Lehenengo zatixan nereak bere hitzartzea eukiko dau, eta bigarrenean ikusentzulien txanda izango da, ez? Hor eskuinaldean eukiko duzue txata, eta bertan galderak edo euskazuen zalantzak idatzi, eta nerea xeratuko da hori ganei erantzuten. Bai, eskuman daukazuen txatean idatzi galderak, eta, bueno, irakurko ditugu, eta nereak erantzuten saiatuko da. Eta, bueno, hau guztia esplika guztian, nerea nahi duzunean. Bueno, eskerrik asko, ekaitz, eta eskerrik asko pantaiaz beste zaudeten danoi, gaurko atzalde ederronekin, aukeratu izana, ez, iruditzen zaitu guraso deuzitzaile bezala, tartetxo batzuk hartzea, ez da, gauza betaz hausnartzeko, eta, bueno, ni bintzat asko baloratzuten zerbait da. Eta, bueno, nera bezarora gerturatzen baldin magea, ikusiko dut denborak, asko aldatzen nahi diela, eta pentsa, ze denbora bizitzen nahi gian hoi, baina gure nerabeak nerabe izaten jarraitzen dute, ez da hori ez da aldatzen, hola eta hola, ez? Honekin batea esango nuke guge guraso geanak, gure nerabezaroa ere pasa deula, eta, bueno, gure seme aldaben nerabezaroa iristenean, badirudi zenbait gauza astu ite zaizkigula, edo igual beste perspektiba baten gaudenez, gauzak diferente bizitzen edo sentitzen hasten gehala, eta honek zenbait burua astu ekartzizkigula, ez? Justamente ointxen, ez? Nik usteet garai hauetan, konfinamentu eta deseskalada fasea hontan, bueno, segurazki, nerabe batzuk, edo semela batzuk, bueno, más o menos tranquil edo eramangarri euki dute, eta beste batzuk behar bada, bomba de relojeria, izango zian. Ze, bueno, nik uste nerabei bi gauza importante behintzat, beste asko ere baina bi behintzat importanteak kendu zaizkiela, ez da? Batetikan sozializazioa kendu zaie, eta bestetikan kirola eta, bueno, mugimendurako ere aukerak, ez? Eta jarri zaiena, fijau zaitezte, jarri zaiena, izan da, 24 orduz gurasoekin egon behar izatea. Justamente, behar dutena, sozializazioa danean edo lagunak dienean, eta ez gurasoak, ze fase honetan gurasoen gandik distantziatzea edo urrutiratzea tokatzea lagunen gana bolkatzeko, ez? Orduan, hau ere jabetzea ez da, oso beraientzako edo familientzako etapa gogorra izan zitekeela, ze, bueno, 24 orduz gurasoekin egon behar izatea, nerabentzako ez da tokatzen den zerbait, bai? Gero, bueno, nerabe bakoitzaren eta familia bakoitzaren dinamikak eta kontestuak eta, bueno, hainbat gauzak, ez, egin dezakete, garai hori, bueno, gogi orduritasun edo sensibilidade edo aserre gehiokin edo gutxiokin bizitzea, ez da? Eta horretikan guztako litzaiek ikustea, zer da, ez? Nolabait nerabezaroan
ohikoak dien ezaugarriak, pixka bat egunerokotasuna komplikatzea edo guk ere ez badugu ulertzen maila hori, askatzea bultzatuko gaituzkenak, ezta? Jarriko dut PowerPoint bat, zirutu zaitu hau jarraitu zeren, errexo egingo zaigula, hori da. Eta, kasu hontan, mira, aztemagia ikusten ezaugarri edo pixka bat, ez? Nolako ezaugarri dituzten, desberdintzen baldin badeu aurra izan edo nerabe izan, ze desberdintasun dauden, ikusiko deu, gustatzen zait, por ejemplo, Carles Capdevila, itzali oso umoretsuak, eta gai hauetan inguruak ematen zituen, nian bera kontatzen zuen lau seme alaba zitula, eta bi ziela nerabeak eta bi aurrak. Eta desberdintasuna etxea jatzen zanean oso garbi ikusten zula, ez da, etxea sartu orduko, biek besarkada emango zien, eta biek inolaz ere ez zuten nahiko. Bronka botatzen baldin mazun, bi gelditzen zian kara dago, eta beste bi ospaike zuen. Eta bromak eta grazilak egiten baldin mazituen ere, bi parrez lertzen jarriko zian, eta beste biek esango zen, ez daka grazi putaik. Osea, nera ben hizkuntza propioan, ez? Orduan, oso garbi daula, nik uste, ze bidian horietakoak, baina horretaz aparte ez da, uste oso gehientxunok biziko gendula, aurrak txikiak dienean, ideala, ama, etorri nerekin, ez jun lanean, ez nahi zuren gandik, banantzea, eta nera bezaruan, justamente, eskatzen digutena da, utziazu, erten zaiten ere kuartotikan, eta emaiazu espazioa. Orduan, nolabait haurtzaroan gurasoak bere eroiak izango gea, eta nera bezaroan, batez ere gaina inkluso bere lagunen artean edo eskola ingurura gertura izan bagea haurtzaroan, nera bezaroan lagunen aurrean ez gaituzte inguruan ikusi nahi, eta inkluso ventriluko lanak ititue aldamendik esanaz, baina hau amoitu gabe, ezta? Guztiontan, desberdintasun hauek baldin badaudere, ze pasatzea helduai, ez da nola daramagu helduak guzti hau. Orokorrean esango dugu helduak fama txarra ematen dioula, ez da, nera bezaroai, oda, ez da, beldur naiz, nera bezaroa, ama, badauden mito edo sinismenak ere baldintzatzen gaituztelako, ez da. Bestetik eukidezazkegu baita ere estan, gure seme-alaben nera bezarako ideal edo espektatiba batzuk, ez? Azten naiz imaginatzen, eskolan edo notak ere, oso onargarriak izateian, espero dut, gauza probatzen eta hasiko dala, gauza batzuk, beste batzuk, baina neurrian izatea pentsatzet, nahi dut nire seme-alabekin, eta espektatiba horiek baldintzatu ingoetik gaituzte, porque realitatea izango dana, ezta? Eta estetikan guraso askok naiz eta, prestatzen jun, edo esaten jun, nera bezaroan, ezaguarri batzuk, partikularrak diela, guraso batzuk, indikan egoten geha pentsatzen, igual nire seme edo alabaietza jori pasako, ezta? Porque, ikuste dugu neriak esatitela, zema baitez zaituten, eta enkarguak iteizkit, eta beste hau, eta erresa izatea, eta ordu pentsatzen dugu igual librauko gehala, ezta? Eta, lehenugo gerugo, sarretan etortzea, aurrori gelan sartzen dela, pakian usteko zategula, eta derrepente ez ezagun bat bezala, topatzen deula etxean, eta azten gabetzen, zein de gaizki, ze pasatzen nahi da hemen, ez da? Ez dezu zer txarrik egin, ez dezu zer gaizki egin, hau da nera bezaroa nahasmen handiko eta liberian etapa ederra dana, erronka handilekin, 12 urtea batzu markatuko dute, desberdintasunak egongo dira, ez da, baina etapa bat da, ez da estado bat, ez da estado hormonal bat askotan deitzen diogun bezala, eta, etapa erronkaz beteta da honez, egia da desberdintasunak egongo dira, ez da, zen nerabe aina nerabe zaro daudela, zango nuke, baina, bai, berdina izatean, normalian erabezaroan da, krisialdi baten daudela,
bi aspektu behintzat mugitzen nahi zaizkilelako, ezta? Bat da nortasuna, haidia aklaratzen ni zein naiz, ze orain arte aurra nintzen, baina orain derrepente ez dakit zein naizen, zeinen antzekoa naiz, edo ze izango da nitaz, nire bizitzan, eta hau dana, eraikitzen eta deskubritzeko fase bat da, eta momentu honetan kaos baten daude, eta bestetik autoafirmazioko garaia da, autoafirmazioa esatetenean, justamente honek ekarreko izkigu elkarbizitzan gatazkak edo txokeak, ezta? Ze nerabeak, esateu ni naiz, ni heldu izan nahi den, nire erabakiak hartu nahi dut, eta erabaki nahi dena zurekin kontau gabe, zuzintzean, egizartiko nizein berdeten, utzia zu, zen ni nahi dena ingoet. Hau da, autoafirmazioko fase bat, eta beraz, gure partetikan, ez da, gaizki etortzen bazaigu ere, horrelako talante hauek, ulertzen bali madeu, hau ez dala helduan kontra dijoan zerbait, hobeto zan da, egiten duna ez da kontra da olako, baizikan bere nortasuna eraikitzeko beharrezkoa dulako, horrela ikusten azten magea, ulertzen azten magea, seguraski, beste erabatea bizitzea ere albideratuko dugu, ez da? Edo behintzat, esango nuke, guk gur gehiago ez botatzea zuai, ez da? Egoera, korapilatxua bizitzen nahi denean. Korapilatxua zatik esatet. Batez den erabezaroan bi aldaketa agerikoak izango hielako, ez da? Batetikan fisikoak edo emozionalak, biztan, nahiko biztan gelditzen dira aldaketa hauek, fisikoak behintzat bai eta emozionalak sarritan bai. Baina beste aldaketa bat ez da agerikoa eta da garunak egiten duen aldaketa edo egiten duen transformazio guzti hori etapa hontan, ezta? Bere gorputza, bere ideiak, bere beharrak, bere interesak aldatzen dihoazte gorputz kanbiante baten, eta, ostras, hau da, kotxe berri batekin ez dakitenean noa jun eta nola ibili kotxe potente honekin, ez? Eta pixka bat, sentsazio hortan aurkitu daitezke, ezta? Aldaketa pertsonalak emango ditu, pertsonalak zatetenean, batetikan esploratu nahi du, esperientzi berriak eduki nahi du, zertarako den gai ikusi nahi du, edo erakutsi nahi du, sarritan gauzak pentsau gabe, esan edo egingo ditu, arriskuak, kalibrau gabe, edo izan ditazken ondorioak ere, ezta, barajau gabe, bapateko plazerra bilatzeu, eta hortaz aparte, baita ere, emozio esplosio handiak edo kontraste handikoak bizi ditzazke, ezta? Esaten egian bezala bizitzen nahi dan etapa guztiotikan, eta ez da burua juntzaiolako, edo derrepente, hormonan dantzan dazka, arduragabia dalako beira ze gauza egiteun, ez? Etiketa hau edo interpretau dezakegu, edo nahi dugun ipuin edo narratiba kontau dezakegu honen inguruan, baina gonbidatzen zaitut ikustea aldaketa edo jarrera edo jokaera guzti horien atzean bada hola, ez? Arrazoi, neurologikoa ere, edo aldaketa maduratibo bat, eta guzti horrek, ez, eragiten diola, bizitzen nahi dan hori, horrela bizitza. Hortaz aparte, kriston kokua dauka, buralditik oso esna, eta kriston hitzeiteko gaitasun handiak, eta kreatibitateare bai, eta sarritan helduan iritziak ere tanbalatzea, eramango gaituzten neurriraino, ezta? Eta sozialki ere, esango nuke, eta jain beste inporta, ez? Gurasoak edo ezitzaileak beraietaz dakaten, ideia edo valorazioa, inporta zaiena da lagunek, nola behiratzen duten, eta horratikan, lagunen alderdia honei emango zaio, espazio edo garrantzi bakarra, bai? Horretikan konfinamentu garaian ere, aurrak, nerabeak egon dianian, ez da, pantaiakin, playakin, mugikorrakin, sare sozialetan, justamente nik uste horrek salbau diela, ez da? Zebeintzat, gaur egungo teknologiak, sozializazioaren parte bat modu hortara zuzan hau izan du, ez da? Aldaketa guzti hauekin, baita ere, nerabe batzuk gehiago beste batzu baino, edo momentu batzutan behintzat, baita ere ziurgabetasun sentsazioa bizi dezakete, ezta? Zein beste aldaketa, edo beste segurtasun galtze hori, ez ezagun eta arriskutara, ez? Aurkeztea edo sartzeak, noski honek eskan, zidade eta nahasmena, sortu dezake.
Beraz, esango nuke autoeraikuntza prozesu baten daudela, orain arte heldua gurasoak batez ere eta hezitzaileak ere ibiligea balore batzuk eskaini nahian, estruktura, horren estruktura oinarri bat sendo batekin jarri nahian, eta nerabezaroa iristen dianean hor jarri ditugun estruktura horiek bota egingo ditu eta berri batzuk sortzea tokatzen zaio, bai? Eta hau ez badugu ulertzen eta pentsatzen baldin badet nire balore horiekin jarraitu berdula eta modu hortan berdin, honek segurazki txoke handiak ekarriko dizkigu, ezta? Estruktura berri batzun birmoldaketa edo obra fase baten dago garuna, eta obratan gaudenean, bai etxean edo bai errepidean obrak topatzen ditugunean ze egiten dugu, velozidadia jaisten dugu, edo espektatiba jaitsitzen ditugu, ze gauzak ezin du berdin funtzionau obratan gaudenean, bai? Orduan, beraiek obratan daudenean, aldiz, engo dutena da, indikan azeleradoria gehiago zakau. Baina, gure partetikan ulertzen baldin badeu, oin arte funtzionatzen zuen zerbait hobetzeko urrengo fasea, heldutasunea edo gaztaro edo heldutasunea pasatzeko estrukturak aldau berra dauzkala, ezin dula gelditu haurtzaroko estrukturekin, hori egitekoa birmoldaketa batzuk eta horra batzuk egin behar ditula, eta beraz hori egiten duen bitartean ikustet interesante dela biratzea gurasoak ze postutan edo ze lekutan egon nahi deun, ze jarrerakin nahi dion aurre. Guraso batzuk entzuten ditut, garai hau nola soportatzen dugu edo bizi iraute deun eta aldan azkarrena pasada diela, eta beste guraso batzuk berriz, honen jabetza hartu ondoren, basatea, etapa garrantzitsua da, oain datorrena, edo oain bizitzen egena, eta honi esker, jungo da garatzen gure seme edo dela, beraz, behar duen denbora hartu dezala, behar ditun estrukturak edo oinarriak jartzeko, bai? Orduan, fase guztiontan, guraso bezala ere, komunikazio ulerkor edo erresputuzko batea landu edo bidera nahi baldin badeu, batetikan helduok egoera hauek ez desafiatzea, edo nerabea ez aldatu nahi izatea iruditzen zait lagunduko ligukela. Zezarretan gure tendentzia hori izaleik, ezta? Nolabait konbentzitu nahi deu, edo gure ideiak, edo beraien arrisku horietatik atera nahi ditugu, eta hor jartzen ganean normalian generazio ezberdinetako komunikazio hori oztopau edo blokeatzea eramango gaitu. Errezeta magikoak ez dazkat, baina badakit guk arrazoia eukin nahi deula jartzen bagea eta aldau nahi izaten jartzen baldin bagea. Horren ordez, badakaula beste bide bat, seme-alabekin bat egin nahi izatea edo zerbait gehiago deskubritu nahi izatea bera bizitzen nahi dan esperientzia hortaz. Ez da, nola hitzein eta nola hitzein gure seme-alabekin eta nerabe garaian, momentu hau ez da, prozesua, esautzen diazuena bakizue komunikazioz bortitzean, oinarritzen naizela eta prozesu honek, nik uste oso herramienta boteretsua dela, garai hontako ere, beraz zerbait gehiago ezagutu nahi zuenak, pixkat, prozesu bezala ezagutzeko, gonbidatzen zaituztet, ez da, nire web horrira edo sortzen juten nahi naizen material desberdinak ere esploratzea, ez da, bai jolasak, edo karta bidez, edo liburua, elkarrekin hasi, edo gidak, eta aplikazioak ere badaudelako web horrian informatzea nahi baldin bazu, ez da. Baina gaurkoan, bai guztoko litzaizkiak pare bat gako jartzea, ez da. Pare bat gako, ze normalean, hartuko geha, sarritan nahi gehala gure seme-alabei esaten, zein dezu, ez dezu zerre kontatzen, jarrizeti eskolako lanak egiten, edo ordurako etorri, edo mugikorra utzi jozu, edo lagundu zazu etxian, en fin, gau modu desberdinetara, edo mehatxuekin, edo bisuak ematen, edo errudu sentiarazten, bai? Eta hartzen baldin bagea, estilo hortan eskatzen daunean, ez nerabei, baizikan, edo nori, denotxo, pentsatzen baldin bazue, zuhei gauzak eskatzen zaizkitzuenean, modu hortan, normalean gogoak kendu iteula emateko goguan akanean, klaro, honek pista bat emango igu, gure seme-alabei ere gauzak eskatzen baldin badizkio modu hortara, segurazki, lortu nahi deten hori lortzeko probabilitatea jetxingo diela, eta gure seme-alabeen gandik ere urrutira egingo gehala. Eta, por supuesto, esango dugu, ze tokatzen zaie urrutiratzea, baina urrutiratze hori desberdina da guk provokatzen deun hauek, lehen osan den bezala, egurra gehiago bota beharrik ez daukaulako, zuai, eta zentzu hortan pistak hortik juleizke, ez da? Ze gako edo ze pista hartu ditzazkegu? Normalean,
tendentzia eukitzen deula, zerbait esan nahi deunean, itzein nahi deunean, zu kodian, kodigo hortan itzeite deu, zuk, porque zuk ez dezuin, porque zuk ez bazuiten, porque zure erruz betu nola gauden, esan behar deuna zu formatuan, esan hori deu, eta alternatiba izan daiteke nitaz itzeitea. Bai? Hau da, logelan kasgora kasu, beti zuratzetik ibili berdet, gehiago kolabora berko zen duke, ez pa ezu dana jasotzen, aste bukaran, tararin, zutaz itzein ordez, nitaz itzeitea izan daiteke, bueno, baina jasoko, ez dezula jasoko, esatea zunean, ni irrita dute naiz, konturatzen naiz etxeko martxa ematea, garantizatzeko hau, ez detela danan ere gainartu nahi, eta hortarako kolaborazioa berdetela. Posible izango zen duke, sarlaiura juna horretikan hau jasotzea. Nitaz itzeitet eskaera batzuk egiten, eta esango dizue, baina dana eskau egin behar deu? Bueno, eskatzeko margena dakatenea, mesedez eskau, ze kolaborazioko gogo gehiago, etorri laike, baina eskatzeak esan nahi du ezezko bat entzun dezake dela. Ze bestela, ez bana irikita ezezkoa entzutea, ezigitzen nahi naiz, ez da ba? Orduan, entzuteko pres balimano ezetza, eta ezetz ezaten bau, gaur daukau, empatia zentzun dezakegu baita ere, ez jasoena izatea, edo bai ezan eta ez dula jaso ikustea, edo dana dalakoa, ez da? Ze segurazki, ezetz ezateunean, behar bada empatiaz, behakin ere konekta nahiko bagenu, behar bada eskubri dezakegu, ezetz ezatea zunean, igual nazkauta zaude, une oro zerrin behar dezun entzuteakin, eta imaginatzet, zuk ezure erabakiak hartu nahi dituzula. Ondo hain naiz? Hola da? Eo behar bada, ez esaten nahi zenean, igual maila jasotzea, ez da gauza bat, zurik disfrutatzezuna edo gustu haingo zenukena, eta igual, kolaboratzea posible edo errexau bengo litzaizuke zuretzako gustokoa da, beste zerbaitekin. Hala da? Honekin ez nahi izaten, ez esan dunako, ez esan dut arrun utzin behar diot, ez noski, ez ezaten unian, ulertzen nahi naiz, pistak jasotzeko eta hortik behar bada beste ate batzuk irikitzeko. Igual, konexio hortatik kan esaten, ama, eske labagia zen transtoa sartzea odia oitetx. Bai? Bueno, orduan, utziazue, baina sesarritan, lako erantzun batekin, ze errex irtetzen zaigun baita. Majo, neire gauza asko, etzaizki gustatzen eta inberri izatetxut, bazuk egin berko juzu. Bai? Eta horrelako esaldi flamanteekin irtetzen dugu, ezta? Baina iritzen zait, olako pista bat jasotzen deunean, nahiko ateak irikita daudela, ezta? Nolabait, igual kolaboratzeko ez daukalako hainbesteko resistentzirik, baina bai guk esate deun hortan kolaboratzeko, eta guk esate deunian, eta guk esate deun natikan, bai? Orduan, igual hor iriki dezakegu, ezta? Igual labajia za edo gauzak trasteak ez baizu horrea sartzea erresiten zein zenezake, nik iten dendetikan, edo beste norbaitek iten dendetikan, zuk ere guztua bingo zenukena, eta hor behar bada, elkarrekiko bilera familiar edo, akordio batzuk egiteko ateak iriki ditzazkegu, ezta? Hontaz aparte, noski baiet, mugak zentzua dute, eta nera bezaroan ere, ze batetikan nera batek askatasuna behar du, baina batetikan erreferentziak edo mugak izateak ere seguridadea ematen dio, ezta? Eta nik uste artea hor dagoela, ezta? Nola jartzen dugun oreka hori, batetik libre usteko edo beraiei ere beren espazio emateko, eta bestetikan mugak ere nola jarri. Eta hau, nola jakin, ezta? Aske utzi edo muga jarri, muga kontuak gure gauzak dira, nik behar dituten gauzak dira, nik mugatzea behar ditutenak, eta beraz, nik behar ditutenak jarri ditzazket, ezta? Eta hor pista, mandezakegu, behar bada, berai dagozkion gauzetan, berak ere experimentatzea, bere ondorioak, bere erabakien impactua, importantea izan daitekeela baita ere. Orduan, ez nahi zartuko hainbeste, ez gaur lusauko nitzake, ez da? Baina, behar bada esan dezakegu betu, igual muga jarri nahi ditut, etxeko konbibentzian, espazio komunak dien gauzetan, baina bere espazio, bere logelan, igual malgutasun gehiago utziko, desorden hori edo kaos hori edo ondadin. Zen erabean, fijatzen jazte, kaos handia daola, barrutik eta logela ere horren islada bat izango dela. Orduan, ez dakiz ematen merezidun, desgastatzea, hau sintonian ez da honean, ez da? Pertsona batei barruan desordenean da honean, kanpokoa ordenatzen zigitzea, behar bada gu geu desgastatzeko
motiboa izan daiteke. Orduan, bueno, ba igual hortan ez naiz jarriko hainbeste, bere logela, baina bai igual espazio komunetan, edo, ba igual ikasketak bereak dira, bere etorkizuna dago, hor utzi ezaket gehiago, ez, hau esaten bezala pertsonala da, eta bakoitzak bila behar ditu zertan jarri, ezta? Baina garbi dauna da, nisista bat bota nahi baldin babet, eta, bueno, ba playakin edo musikakin atope baldin badao, ba nik behar detela nire deskantsurako, eta hori nire muga bat dala, ni sentitzen nahi naizen muga bat, bale? Orduan, por supuesto, ba egunean zehar izango ditugula gauza askotan guk behar deuna mugatzea, eta hori seme-alabei on egiten dioela. Horrek kontentzioa, seguridadea edo referentziak ematen dizkielako, bale? Honekin batea, esango nuke emozioetan ez ditula mugarik behar, bai, baino bai laguntzen digula gu bere emozioetan ez nahastea, zezarretan bera frustratzean nian, edo bera sarratzean nian, eta gaina ukitzetulako izugarrizko esplosioak, ba, esplosio horietan gu asarratzen geha, ez da, bera esplotadulako. Orduan, hori, bueno, ez nahastea, beraien emozioetan, eta, bueno, hainbat jokaeratan, behar bada, muga jartzeak lagunduko liguke. Edibez handez daukagulako, bueno, igual, osa, sarra ikuste zaitut, eta liberian atea zaindu nahi dut, edo protegitu nahi dut, ez, golperik atean ez, bilauzazu, koltsoia edo beste hau, kolpeak emateko, baina atea ez, bale? Eta hor firmea izan etxeke, bale? Eta horrekin batean nik ere eskaini ditzaizkioket beste momentu baten, segurazki hobeto momentu hortan baino, nik ere nire emozioekin nola hain naizen kudeatzen. Ze batzutan nahi gure semei dezkatzen, guk ere emozioekin ere egiten ez dakiguna, ez da, nire frustrazioekin, nire aserreekin, nola kudeatzet. Seme-alabei egia eskatzen, gaina baldintza oso kaskarretan daudenean, emozionalki bere garuna, lehen esan dugu horra horietan dagoenean, bale? Ontaz aparte, bueno, mango dituzke baita ez da, erronka hau ere, hau da, reto badaukau gure seme-alabaen zean, garapen hontan, eta gozen ikustea erronka honei aurre egiteko edo gatazka hauei aurre egiteko beste, bueno, pista batzuk, ez da? Pista batzuk non iruditzen zait, gure seme-alabek kriston oportunitatea ematen nahi zaizkiuela, gure heziketa pertsonaleako, ez da? Gu ere azten juteko behaiekin batea. Eta hortako seme-alabak ispilu lan paregabea egiten digute, ez da? Niko hain arte ez baldin baitut asko landu nire ulermen gaitasunak edo komunikazio gaitasunak, bueno, oso probable izan daiteke nerabe batekin, desmontauta gelitzea, ez da? Ze, bueno, segurazki, ez? Hain naiz ezaten, ez? Ez hori zure historia da, zure kontuak dira, zuk deitu eta zuk konpondu hori, liburutegian liburu hori eskau berbali bazu, zen nahi dut, bultzatzea bere autonomia eta bere gauzetan zehatzea, baina derrepente esango digu, ama, izu, nire hain naiz, zure limitazioetan teknologikoki eta apoioa ematen, ez dakizuna, eta etxana moldatzen, eta favorez, nire oin laundu jazu, nire ontan gotxa hoiten baldin manaz deitzen telefonotikan, eta ez atezu, arrazoi du, bai? Lako gaitulako, hainbat egoeratan, kao. Orduan, konfliktoa ez da izango zure semearekin, konfliktoa ez da semea konfliktuan zaudela semeakin, baizikan, nerabezaroak agerian usten ditun ezaugarri batzuk, zuretzako ere estimulo ederrak dira konfliktuan sartzen zaizulako gauza batzuko indikan igual tarea batzuk pendiente dauzkaulako gure garapenean, eta horrekin sartzen dira konfliktuan. Eta segurazki, hau beste pertsona batzukin ere gertatzen zaizu, norbaitek pikoteak edo lagunak edo lankideak edo nagusiak, esaten dizkitunean gauza batzuk edo kuestionatzeizunean edo kritikatzeizunean, jartzen zehala, ezin horrei buelta eman edo ez jakin nola erantzun, ezta? Eta zure nerabea hori laguntzea dator, hori ikusteko eta nahi bazu hor ere zerbait gehiago evoluzionatzeko edo garatzeko, bale? Orduan, hau pista bat izan daiteke, eta ontaz aparte badao beste profesional bat, beste psikologo bat, Antonio Ríos izena dula uste. Eta honek erabiltzeitu hiru metafora, nentzun jonean, bane oso simbolikoak iruditu zitezkiten, ez da, esplikatzeko nera bezalona, eta bizkat esaten zituen hiru metafora hauek zian, ez da. Batetikan, konparatzen zuen nera bezaroa, hurakan edo tsunami ola batekin, ez? Non aurreti pasatzean ean, tsunami hori aurrean daun, dana
eramateu, ezta? Nolabait, nerabe batzuk edo nerabe momentu batzutan aurkitu daiteke bere logela, bere kastilloan sartu eta zer oso protegituta dago, bere barne mundua deskubritzen nahi da, eta hor, etxean danak lasai, sereno, eta ambiente rollonean dago. Momentu baten gelatik ertetzen du, eta han pasatzea, etxe guzti dana, astoratzea edo dana dantzan jartzea, ez da, derrepete, zerbait ikena salbadalako, edo pleia piztelako, eta bestea jogurpotea hartuta lurrian utzi du, edo estofan gainean, eta badikoa, eta revoluzioa hau dudana, eta bere logelan sartzea, eta guapa, saitasuna da, ez da? Hau, hola hau edo tsunami hau pasatzeanean, gurasoak, hemen dauzkagun, ez da, bi zuaitz mota hauetatikan aukera dezakegu, ez da, batetikan aritza edo, zuaitz firme, saba, sendo, sustrai, sakon batzukin jartzen bali naiz, normalean, aizegolera dortzenean, hau sakona izanatiken bota indezake, eta aldiz, palmera baten, maila jartzen bali magea, palmera hau, aizegolera handioiekin, kapazitateaka, malgutasunaka, eskerrea juteko beto bali da, edo eskubira juteko, edo zentroan egoteko, bai? Non tsunami hori pasatzenean, palmera hori zutik jarraitzen du. Orduan, batetik gurasoak izan gaitezke hau, moldeable eta ez botako gaituna. Bestetik, nerabeek ere edo adin hontan behar dute beraien iritzia, beraien kriterioa, beraien desadostasunak botatzea, eta guri zaska botako digut, orduan behar dute frontoiko paret bat, pelota horik, jasoko deuna. Hau neurri bateaino, jaso dezaket hau eraso pertsonal ez baldin badet hartzen, eraso pertsonal bezala hartzen baldin bat horrek nahi mineingoit edo hori nahi itzait komeni, baina nik posibili baldin badet hau jasotzen jutea, baina ez barrura sartzea, perfecto, horri izan leteke nire frontoiko paret hori. Baina bestetikan, momentu batzutan, behar bada, etorriko zait nire seme alaba hau, zezen niura hautako bat bezala, eta egoera hontan etortzen danean, hor badatorrela, eta nahi bila, claro, hemen ere, sarritan, horretetze dugu pasilloa, eta gure, zeakin, kapa gorriakin, toreatzen saiatzen geha, ez da, guk ere arrazoiak ematen, justifikatzen, berak ere arrazoin du dezan, bera ere kontura hau dadin, eta horraztegea torea honaian, ojo, gauza realakin, zezen baten aurrean jarriko zinake, horrela, toreatzea, adarkada jaso ditzazketzu, eta mesedez, disternitu zazu, noiz konbeni zaizun hori itea, zezen bezala datorrenean, edo pertsona bat datorrenean, modu hortan, hobeto erdetiratzea edo zuzeuk zaintzea, bai? Esan honuke, leheno, hasi nahi izaten, urrutiratzea behar dutela, gure seme alabe, fase hontan, eta urrutiratzea ez du ezan nahi gu desagertzeak edo banantzeak, behar gaituzte hor, eta, esarritan gaude urrutiratzen dianean, zaila ite zaigulako, galdetzen, noa juntzea, eta erantzuna, inoaz, eta zeinekin ibilizea eta inokin ez. Eta zein dezu bat, ezerrez. Claro. Kasu hortan, nire bai, itzitzaion ez errepasako, porque inokin ez bado, ezerrez baduin, eta inoaz badajun, arrisku gutxi dauzka, ez da, realidadea da, gauzak ez diala hola izaten, baina gure tendentzia, galderak egiteko, edo polizia lanak egiteko, edo interrauto joiek egiteko, honek, oindik eta gehiago blokeauko gaitu, ez da, orduan, forzatzea baino, irekita uztea, eta esatea, kontatzea nahi bazu hemen hau, konta berbezu kontau, eta bestela, respetatzea zaitu baita ere, ez da, eta bilauko ezu, kontau berdezun momentua, edo kontatzea nahi diozun pertsona. Eta hau ere errespetatzen daunean karakol bat bezala da, ez da, karakolak bere adartxoak atatzit unian, baina nik bietzakin, ite jotenean, eskuta huitea, baina pakean uste mandi madiot eta euskitxoakin, berriro ere irten egitea, ez da. Orduan, pazientzi eta denbora kontua da, baita ere, ez da, zu motelean, sukaldatzen di joan zerbait, eta zu asko fuertea jartzen baldin badeu, normalean janaria erreitea, beraz, prozesu politikiko sukaldatze lanak di hauek, ezta? Beraz, urrutiratzea, tokatzen zaienean, gurasoen papela ez da
atzetik jutea, hau hegazkin torre kontrol bat bezala izan gaitezke, torre kontrol hori ez talako hegazkinak despegatzen unian beratzetik juten, hor gelditzea. Eta gurasoak ere konfio dezakegu badi joanean, bueltauko dala, eta jute hortan, konfiantza horrek, ez du esan nahi dana ondo juguanik, aproba ingonikan, ez danikan rollotan sartuko, ez zaionikan ezer txerri pasako, hori ezin dugu garantizau, baina konfiau dezaket berak ere behar ditun danak, rekurso danak ditula, egoera horiei aurreiteko, naiz eta hanka sartu, naiz eta gauzak ez zerten gustako litzaiuken, ozitzaioken bezala, baina hori izan daiteke eukidezaken esperientzik ederrena, ikasgai ederrena. Nahi? Orduan hor, gurasoi, kostatzen zaigu normalean, ikustea arriskuan egon daitekela, edo sofritzen da hola, eta hor ere guk konfiatzea edo seme-alabei ere transmititzea kriston kapazitatea dakazu, sormen guztia dakazu, soluzioak topa ditzazkezu, amenao, elkarrekin indezakedu, duzuk ere, bilau dezakezu, eta egon lasaiz, hau aldaketa fase bada, eta hemen egin naizeanak lagunduko izu, zure ibilbidean. Eta batzutan nahi ditugulako gauza konpontzea eta ez sufritzea, ezta? Honekin batea esango nuke eta bukatzen jungo nahi gu geu guraso helduak ere zaintzea importantea dela, nerabe zaruan etapa edo momentu batzutan, desgaste, suposatzen baldin badu, ni eindartzea ere importantea da, bikotea baldin badukat edo ume hauen gure aita edo amarekin elkar konbibitzen baldin badeu, bikoteko momentu horiek ere zaintzea eta elkar nutritzea, adostasunak eta ez adostasunak, iruditzen zait adostasun horietara iristea baino garrantzitsua dela, bikoteak elkarrekin bizi edo ez bizi, ze begirada jartzen nahi gea, aitari edo amari, edo aitak eta amak elkarrekiko ze begira dute, ze horrek afektau edo impactu asko handiago eduki dezake ados egon edo estilo desberdinak eukitzea baino. Iruditzen, gure seme-alabek euki ditzazketen gurasoik onenak gea, perfektuak gea, egiten duen bezala egin da ere, eta, aitortzea baita ere, ez da, aurrean dakatena ere perfektua dela, nahiz eta igual nik egiten duten desberdin egin, hori izan daiteken ikustet mandizaiok egun oparirik handiena gure seme-alabei. Jungo naiz PowerPointa usteen, bueltatzeko gure zeara, nire laburpen bezala, kaitza, ber nola entzutezun, ez da, ze gauza asko, azken aldien konturatzen naiz ordubeteko hitzaldi kondensau edo kontzentrau hauetan, gauza asko sana ditutela denbora gutxian, eta behar bada, nik joala, velozidade handian, zegoen ere denbora bat utzi nahiko nuke, ez da, galderei erantzuteko, baina labur bilduz esango nuke, nerabe zaroan obratan daudela, beraz, gure espektatibak ere ajustatzea, beraien egoerara edo beraien bizipenetara importantea izan laikela. Itzen nahi detenean trebatu edo entrenau naitekela nitaz hitzeitzeko eta ez zutaz. Entzutea ere, entrenamentu handi bat eskatzeula, empatiaz ere entzuteko eta kalidade hon bat jartzeko, bere emozioak ere baimentzea eta akonpainatzeak lagundu dezakela, hainbat jokaera da jarrera mugatu ditzazkeula, akordio familiarretako ere espazioak ireki ditzazkeula, eta gauza askotan eraso pertsonal bezala hartu ordez, ulertzea, ez da, bere momentu hortan egin dezaken honen egiten nahi dela, naiz eta botatzen nahi dan bezala, ez da. Eta guzti honekin, ez zaitez toreatzen jarri, ez da nian komeni, eta konfiauzazu, ibilbidea hontan edo esperientzia hontan, bizitzen nahi danak, lagunduko diola. Ez bakarri seme-alabai baita guri ere, ze hontatikan ikasi, beraien esperientzia betatikan guk ere asko ikasi ezakegu, ez da? Eta bukatzeko esan detena, guk geure burua ere zaintzea, ez da? Zer bestela, etapa zari xamarra iten nahi baldin bada, komplikauko zaizkigu gauzak. Hau da, gutxi gora bera, labur bilduz gutzen juna izen puntuak, orduan guztoko ditzaiak, ekaitza, nola jondan berborre hau, ze galdera, ze gauzak, kometa honeko zen itxuzketen, eta galdeten neurrian, jongo naiz daukan denboran erantzuten. Gai pilo bat aipatu dituzu, eta galdera batzuk begia entzun dira. Lehenengua, nerabia bat sufritzen dagoela ikusten badago ez da, baina berak ez bada nahi gurekin konpartitzia, zer egin leike? Bai. Hortikan, pintzela bat bota dut, baina tira dezakegu gehiago.
ze batetikan, bueno, sufritzen ikusi gabe ere, jakini nahi deu zemela guri gauzak kontatzea. Eta hau normalean, pues, ez da izaten hortikan, askotan, ez da, batzutan bai, baina askotan pues, ez duen nahi gauza kontatzea, bale? Eta hori ja kostaite zaigu gurasoai, ez da, zen nahi deu, bueno, parte izatea hor. Guain, kaitz, ezatezun bezala, ja ez da bakarrikan gauza jakin nahi jutela bizikan. Ikustea gure semela inkluso sufritzen nahi dela edo ez dela ondo pasatzen nahi. Eta ez ditela kontatzen edo ez dela irikitzen, hori gurasontzat oso frustrantea da eta impotentzia handiko momentua da, ez da. Eta horratikan esatet bat ez badu kontau nahi, ni oindik eta gehiago sakatzen jutea, bera oindik eta gehiago itxitzen jun laike. Beraz, sufritzen nahi baldin bada ere, bat, esango nuke, gurasoak lanketa badaukau, seme alaben sufrimentuarekin guk ahalik eta distantzi gehien hartzea eta ez nahastea, lehen osateten emozioekin bezala, bale? Hau da, sufritzea ikusten baldin bade zerbait txarra, ez luke, gure semelak ez luke sufritu behar, zehozein berko luke, edo daon egoeratikan irten inberko litzake, edo ez dakizien behar ingo balu, bale? Horrekin egin esaten gure semelak ez lukela sufritu behar. Eta hori da esatetenean ajustatzea gure espektatibak. Zeinek esan du, gizakiak ezin deula sufritu, edo ez deula sufritu behar. Niko handikan ez dut ezautzen inor, inoiz ez duna sufritu. Beraz, baldin badakigu sufritzea, gure bizitzaren parte dela, zeatikan ezin deu utzi esatetenean ez, zeatikan ezin dut baimendu, eta ikusi nola akompainau diezaioket, sufritzen dagoen pertsona batei, inkluso berak ez badu kontau nahi, ez badu gauzak nerekin partekau nahi. Bi gauza esaten nahi naiz, batetikan, sufritzea ez da txarra, sufrimentuai esker martxan jarri gaitezke, ditzekiak inkomodidadeak sentitu beharra dauzkau, evoluzionatzeko, martxan jartzeko, eta sufrimentu hori hortara dator, zure semedo alaba hau, ondo inkomodidade hori behar duen neurriraino ematea, behin ertetzeko hortik edo martxan jartzeko, baina hor bere denbora edo bere prozesua behar du, eta beraz, nik nola egon nahi dut, sufrimentua txarra da, ez luke sufritu behar hortikan atea inberdeu, edo honek zerbait edo leku on batea eraman dezake, eta nola ikustea, nola egon naiteken pazienteki konfiatzen eta apoiatzen. Orduan, bigarrena, nola apoiatzet, ez badu kontau nahi, ez badu, gurekin, ez da, partekau nahi, gertatzen nahi zaiona. Batzutan pentsatzen dugu laguntzeko modu bakarra, dela berak guri kontau behar izatea. Eta asko lagundu dezakegu, berak ezer kontau gabe ere. Ja, apoiau dezakegu asko, oain esaten den bezala, ez paiot presionatzen. Hau da, ibaldi manaiz, baina kontau, espazu kontatzen hola beti, ondo egongo, porque konfiantza auki berezu, porque gurekin espazu konfia berezinekin konfia berezu. Osa, behar ja nekua pote badaka, bere sufrimentuakin edo bere ondo ezarekin. Oain, gurasoak jartzen baldin badea, gaina, beste bat jartzen, etzealako ondo iten nahi, porque kontain berko zenuke, edo etzenuke hola biziber, edo gurekin konfia baina beste gramo edo tonelada gehiago jartzen nahi gea, bere ondo ez horrei. Orduan, gure apoiatzeko modua izan daike, amenago, ez daukazu kontau beharrik. Konfiatzet, ez paezu kontatzen, zeo zeati dala. Zeatik izan behar dut nik, edo zeatik kontau behar du nerekin. Zeo zeatik izango ala. Oain, honei ere, nik buelta bat emango joat, ze batzutan igual, ez du kontatzen, ze kontatzen asteanian bere ondo ezak, hor ni joani, esatea, baina etzazu olartu, baina beste hau intzazu, baina beste, orduan, zertako kontako izut, ama. Edo asteanian kontatzen gauzak ze pasatzen zaizkiten, behar badan ni ere hainbeste angustiatzen naiz, gure zemalabak egiten du gauza ikonena da, ez ni joa kontatzea, ze zaindu nahi dut, edo protegitu nahi dut, behar bada ez da kontatzen nahi, ikustu lako, niretzako, okerro izango zala, edo gaizki eramatetela, eta orduan zertako kontau nahi. Orduan, bat, konfiatzet zehozeatik ez zela kontatzen nahi. Bi, honei ere, eta bat emango jot, ikusteko nik zerbait gehiago jarri ezaketen, zuk ere kontatzea nahiko bazen duen kontau alizateko, eta orduan hortikan erzan dut baita ere esatea, ez baizu kontatzen lasai, errespetako zaitut, jakizu, zozen nahi bazu, amena hola,
Iruditzen zait, olako jarrera batek errexao egingo lukela kontau behar badu kontatzea. Eta ez badu kontatzen, pues, tranquil, ze pertsona horrek, moain ez bada aurreao topauko du momentua, pertsona edo baldintzak, egin behar duna egiteko. Ze transmititu dezaiokegu guk? Hemen hau, zurekin egon naiteke, entzutea edo zerbait ulertzen baldin badet jarriko diot, eta bestela konfiatzea dana dakazu seme edo alaba, egoera hontan egoten jarraitzeko egon berba ezu, edo egoera hontatikan zerbait gehiago egin nahi dezunean, zerbait gehiago egiteko. Eta bitartean, zeu berba ezu, hemen hau. Askoz gehiago ez dakit, zerbait gehiago kurritzen mazaizue aurrea, baina nik jarri nahi egitena da ze baldintzak errestu dezakete irekitzea edo kontatzea edo ez bau kontatzen ere bere bidea egitea, bale? Momentu zurekin utziko izut, gauzak gehiago izango nituzke, baina galdera gehiago erengo die eta guazen entzutea zuzegin. Bueno, ikusentzulei gogora hasten duzet, euren galerak inalditu bela YouTubeko txatia. Bai, eskuinaldian daukazue txat bat, eta bertan galderak idatzi, eta nerea erantzuten saiatuko dela. Bueno, Marian galdera bat. Gure esperientzia aipatzea egoki izaten da zenbait egoerekin, naiz eta gu pertsona ezberdinak izan. Bai, klaro, baietz. Beti ere, gure esperientzia kontatzen deunean, ez baldin bada nik hau indet, eta zuke hau inberko zenduke. Edo nik hau gaizki nun, edo zitzatan ondo jun, eta zuke horratikan etzen duke hau inberko. Bai? Esperientziak konpartitzea ez da beraiek hori ere egin dezaten, edo beraien modelo hori hartu dezaten. Esperientzia konpartitzea izan daiteke, beraien, gure humiltasuna, gure bizipenak ere partekatzea aberatsa dalako, eta beraiek ere referentzio horiek, jaso dezaketelako. Oain, esperientzia hori jasotzeak ez du nahi berak hortikan nik egin deten bezala edo egin ez deten hori egiteko izan doan ikan, ezta? Baina, horretik momentu baten ere, ez da, izketaldian esan dut, emozioekin, behar bada nik ere konpartitu deziok, bera, nia sarratzen nahi zenean, hau pasatu zait, edo gola bizitzet, eta konturatzen nahi zunek ezitela launtzen, hau nahi dut, edo hau unek funtzionatzeit, edo beste hau, baina hau ez dizut ezaten zuk hori diteko, oizik, nik hau esperimentau nahi dut, honek balio baizu, edo honek inspiratzen baizu, hartu zazu, eta ez bali da, zuretzako mokoa, berriro ere, konfiatzet, zuk zureak bilauko dituzula. Eta ez dakazu, oin, bilau beharrik, ez da, bizitza guztia daukau, esperimentatzeko eta ikasten juteko. Beste galderan badaukat amendik, gai zehatzak batekin edo, mugikorran kontua, ez lehenoko epatu, ez dependentzia eta mugikorrakeko. Mugikorrakin zigortzen dugunean, agresibo jartzen, ez da gure nerabea. Nola bidea mugikorra ondo erabiltzera? Ze ona, gustatzen zait asko galdera. Lehengo, esango nuke, zigortzen ari ganean eta gure semelabea ari ganean ez da mugikorren erabilera bat on bat erakutsi nahian, da kezkatzen gaitulako benetan gai honek, eta erabilera konstiente bat edo zentzuzko bat nahi deulako egitea tramankulu hauena, bai? Oain, nik, hau ikusten hasten nahi zenean, neuregan baita ere, baina familia askotan akompainatzen joanean, honek reflexiora eramaten hau, ze helduak ze erabilera egiten nahi geha. Mugikorrana, pantailena, zarritan, aigea leheno beste gauza batekin esan dut, baina aigea erakutsi nahian hainbat balore, gure seme-alabei, gu geuk ere oendikan ikasteko dauzkaunak. Nik nahi dut oendikan erabilera konstienteagoa egitea, mugikorrarena edo pantailena. Eta oendik ez den lortu. Orduan, gure seme-alabei izate jouna, hauz esaten di jouna, seme-alabei amendik sartu eta amendikan ertetzeko modu errexenean jartze dugu, porque hori hitzekin esaten deuna ez da sartzen. Sartzen da gure bizipenekin, gure modeloekin, gure jarrerekin, edo gure pentsatzeko daukan moduakin, ez esatetenakin, aiatze zaien niretzeko inpaktu gehiena daukana, bale? Orduan, bat, bai, klaro baietz, eta referentziak, eta hor, konbibentzian ere,
mugikorrak eta pantaiak eta edukiko ditugu gure zeak, ezta? Gure araudi edo funtzionatzeko moduak. Baina guzti hontan, lehenengo hausnarketa etortzen zait, lehenengo helduak. Eta imagino zaitezte konfinamentu garaian, eta guain, emateula ezin deula ezer egin pantailai gabe. Oantxe bertan, ni, oindala 3 hilabete, hitzaldi hau ematen egongo nintzen pantailai gabe. Gaur, pantailai esker hain naiz lanean. Beraz, gauza asko, onuragarriak eta beste gauza asko, kezkatzen gaituztenak, ezta? Orduan batzutan ere badaukau eta batez ere aur gazteekin, kezkatzen gaitulako gai honek jazartzen gea asako, bai? Eta orduan esango nuke, mira, hau nun oin arte hola ikusi, baina gu jartzen gea miura zezena bezala, bale? Eta guaz, pantaia, kontrola nahian, kredu nahian, oin, kenengo izut, eta oin ez dezu eukiko, eta oin bila itxalduko izut, eta sartzen gea, non, lehen osadetena, nik ere asko dakat hortik ikasteko, bale? Bigarren horrekin galdera hortan, zijoan, eta zigorrekin jartzen deunean, jartzen da bezala, noski, zezke berantzako lehen osadet placer inmediatoa behar du, garunango beretzako tremankulu zinbestekoa da, bai? Orduan, aigeak kentzen, gauza bat, bere biziraupeneako, kasi-kasik ez, como de vida muerte, bai? Honekin ez izaten, orduan utzi dan alazai, eta ez da ulertzeko zigor hori jartzen nahi naizenean, bere reakzioa proportzionala da, eta batzuta betzitu duen, nola jarri laike hola, dakan adinakin, eta montatzen pirulo honekin, bai? Justamente horratik antxe. Dakan adinakin berantzako injustua da, hain beharrezkoa duen edo beharrezkoa zedetenean, ez da, hain beste desio duen hori kentzea. Eta kentzea zeatikan zigorren bitartez, ez da, hau da, beste galderetako bat gurasoi askotan planteatzen geana, ez bestela ze modutara erakutsi behar diot edo lagundu behar diot, ez da, kontzientzia hartzen eta konturatzen, hola eta hola, zindala, dema guztin edo behan nahi dundana euki, ez da. Galdera hau ere sakona da, niretzako, ez da? Sakona da, azten baldin maria ikusten, benetan lagundu nahi baldin maria gure semela behi kontzientzia hartzen, bere jokaerak, ze impactu dakan, bere jokaerak, berai, ze ondorio eukarri ditzazken, zigorren estrategio taktikak, guazen ikustea zenbateraino laguntzen digun hontan. Hau ez, epaitzeko edo kritikatzeko, orduan, zigortu behar da, ez da zigortu behar, ni ez nahi zinor esateko zigortu ez zigortu, soilik nahi detena da hausnarketa bat egitea, lortu nahi deten hortara zigorrak laguntzen diten edo ez. Ez pait laguntzen, igual beste bide bat hartzeko. Eta nik galdera bat gustatzen zait, eta hau Marshall Rosenbergek, komunikazioz bortitzeko autoreak egin oizun goera askotan, ez? Eta bera galdetzezun, zer da nahi dezuna? Eta, kasu honetan, esango nuke, nahi etena da, denbora gutxi jo, ibiltzea pantailakin, edo erabilera regulatu hau eukitzea, edo doana dalakoa, bale? Orduan, nahi etena da, seme alabak, hola erabiltzea, bale? Eta bigarren galdera da, eta ze arrazoi nahi dezu eukitzea, zure seme alabak, mugikorra erabiltzeko modu hortan, zuri gustako litzaizuken modu hortan. Mugikorra edo pantaila, jarriko dugu generalean. Hau da, ze arrazoik bultzata nahi dezu martxan jartzea zure seme-alaba, mugikorraren erabilera hori izan dezan. Eta galdera honen erantzunak niretzako bi estilotakoak dira. Erantzun bat jarri dezakegu, beitu, ni nahiko nuke nire seme-alabak itxaltzea, mugikorra edo telebista edo danalakoa, bestela, zigortu igoetelako, bestela, errudun sentiaraziko etelako, bestela, lotxa pasaraziko diotelako, bestela, hori iten bali mau, sari bat emango diotelako. Oda, arrazoi horrek bultzata nahi dezu, itxaltzea telebista? Motivazio horrek bultzatzea nahi dezu, erabilera hori hola eukitzeko, edo beste erantzuna,
gustako litzeake, seme alabak telebistan edo telefonoan mugikorran erabilera horreko izatea, berak ere zentzua bilatzen diolako, berak ere ikusten ditulako, bera ere jabetzen dalako, berai ere gustos egitea ertetzen diolako, edo gustos ertetzen espaio ere, porque hau esango nuke nerea, pixkat igual, se te va la olla, seme alaba nerabe batek, gustos nahi izatea, egia, bira, pues ya está, telefono utziko edo playai gaur ez dut jolastuko. Gustos ertetzen espaldi maio ere, eskatzen nahi geana, gurea ere kontutan hartu nahi duelako, bultzata egin nahi dezu, lortu nahi dezun hori. Ekait, ez dakit galdera garbila esaten nahi naizen, argila naizen esan deten bezala, edo bestera batea esatea komenidan. Ulertzea, galdera? Nik uste da, ez. Jo gainera beste galdera bat zegoen ebai, kontsumoekin da lotutakoa, eta nik uste hori berantzun duzula, ez? Zan lortu gure helburua, arazoan aurrian. Bai, zeneetzako galdera honetan nire erantzuna baldin bada, azte nahi nire seme alabak gauzak egitea beldurragatik, nahi dut gauzak egitea benetan. Horrela sentitzen ditulako, edo besteak ere kontutan hartu nahi ditulako, edo kasu hortan zigorren eraginkortasuna zalantzan jarriko nuke. Aldi berean, momentu batzutan guraso bezala, bilauko gea, hain desesperauta edo jain nora ezean edo ez jakintasunean, ez detela bilauko estrategi eraginkorra oikan momentu honetan zigortzea edo mehatxu horitea edo ez dakiz ereitea edo beste egitea baino. Noski baietz, eta lehen osan dut, guraso perfektua gea gure imperfekzioekin, inkluso zigortzen detenean, nahizetan igual nik ez nahi, edo bai, zigortzen detenean, porque iruditzen ez da hola beste modurikan, berdin zait ze modutan nahon, gurasoik perfektuena naiz. Ze zerbait hobea egiten jakingo banu, edo halko banu, egingo nun. Eta gure seme alabentzat ere, sarritan modu horietan, mugak jarri behar jartzea hartetzen mazait, modu hortan, nahiago dut hori ez errez egitea baino, edo, bueno, permisibidade kompletu baten erortzea baino. Orduan, galdera hortatikan ikusten maeta, estepan nahi, beldurratik edo zigorra jasoko lako, betetzea esaten ari natzaiona, orduan honek eskatzeu ekaitz lehen osan duten praktika bat, orduan ze estrategi gehiago dauzkat, seme alabekin ere ulertzeko eta hortikan beste estrategi batzuk sortzen juteko edo beraiei ere laguntzen juteko jabetzen, hauek horrela ditzitugunean ondorio aukeuki ditzazkegu, edo nik ere guain hau pasatzen zait, edo, gure txean ere, esken aldi honetan, ustras, egia, inbeste denbora egote behanean, guazen behiratzea ze pasatzen zaigun fizikoki, begiak oso nekauta dazkata azken aldi honetan, edo bizta jetxin zait, handa beira, impactu bat dauka zentzu honetan, zer gehiotan euki dezake, eta hau, jabetzen jutea, kontzientzia esnatzen jutea, izan daiteke niretzako, naiz eta igual, momentu honetan nahi gustauko litzeaken, baina ordu gehiago, bai nik eta bai seme alabek, behar bada kontzientzia hortatikan konfiatzet esnaotzen jungo gehala edo esnatzen jun gaitezkela modu arduratxoago edo buru jabetza gehiokin, eta ez, itxaldun berde, porque bestela pleirik gabe geldituko naiz, edo bestela zigortu ingo naute. Zeinen esku uzten dut responsabilidade hori erabakiak hartzearena? Gurasok esateuetelako, irakasak esateutelako, gizarteak esateutelako, ez dut zartuk nahi, baina arauak, guantxe datozkigun arauak ere, ze arrazoingatik bete nahi ditut. Hau dalako inberdana, ez da olako beste remedioikan, edo ez, hauek egin nahi ditut, gizartearen funtzionamentu on bateako, edo, bera, ez ditut bete nahi arau hauek, eta ez ditut bete nahi nire kontzientzia plenoakin eta nire buru jabetzatikan nik ere gauzak zentzuakin egin nahi ditutelako, edo nire zentzuak beste bideontara maten lako, eta asumituko ditut honek ekarriko ditun ondorioak. Ala baldin bada, aurrea, zein naiz ni esateko, ez, hau da inberdana eta danokin berdeu. Ze, beira, goitik datozen arau hauek, ikusten dugu gizartean, batzuk betetzen egon gaitezkela, eta beste batzuk ez ditugula bete. Eta bakoitza jakingo du, zenbateraino bai, zenbateraino ez, zertan bai. Beraz, goitik datozen muga edo arauetan, bakoitzak ikuste du baita ere, nun gauden, oain, gustako litzaiake bete edo ez bete, kontzientzia hortatik egitea.
Zigero guain gu guraso bezala, guk ere arauak jartzen nahi genean gure seme-alabei, beraiek ere bete edo ez bete egin ditzazkete. Ze arrazoingatik nahi dezu betetzea, edo ze arrazoingatik nahi dezu ez betetzea, eta orduan hori izatea beste aukera bat elkarro hobeto ulertzeko. Ez tezunean betetzen arau hau, edo eskauzaizun hori, kuriosidadeakat ulertu nahi dut, zer pasatzen zaizu, zer falta zaigu, ze hori ere zaindu dezakegu muga edo arau hau jartzeaz gain. Vale? Ze artean niretzako hor dago, muga edo araua honekin, zureare inporta zait, zureare zaindu nahi dut, eta nola integratzen dugu hau baita ere, araudi hontan. Eta ez bakarrikan, arau hau da, eta hau bete berda, porque ez baizu botatzen, tiririnin. Vale? Orduan, ez badu betetzen, beste aukera, oportunidade bat daukau, elkarro beto zautzeko, deskubritzeko zerbait gehiago, eta soluzio edo estrategi aberatsago sartzeko, leno araudian geneuka nahi. Vale? Osea, hobetzeko eta mejoratzeko aukera bat izan daiteke, araudu hori ez dunean betetzen edo muga hori ez danean errespetatzen. Beti ere erabiltzen baldin badet, elkar ulertze horta iristeko. Bai, Ekaitz? Beste idakau? Beste galdarik ez daukagu. Nik uste dut olaxe ordua. Bera, gaina ordu bete justo, Eman deula. Klabe asko eman dituzu, nik irakasle moduan apunte batzuk hartu ditut, ez gero erabiltzeko baliagarriak izango diela pentsatzen dutenak. Espero dut ikusentzuliak bai, klabe horrekin geratu izana, ez da? Eta agurtzen juteko edo, ez da, nerea zerbait gehitzu nahi duzu edo... Bueno, bai, bizkat sentsazio bat daukat ez da gauzako esan ditugula sakondu zaitezkenak askoz gehiago, baina ordu betek emateuna. Eta, gehiago, leheno komentatu bezala, ez da, sakontzea nahiko bazen nukete, nire web borrian nire amendizal.eus hortan bilau ditzazketzuela, bai artikulua blogean, edo materialan berri, edo tutorialak, eta arpidetzen balimadia ere, gauza hauek lantzen ditugu guraso eskolan bitartez, edo ikastaroekin, eta orduan, hoien berri jakin nahiko balute, arpidetzen balimadia sortzen dio joazten ekintza berri hauen berri izango dutela, ez da, ze hau, behar bada izan da bombardeo bat, ez da, batzuk ezagutzen diaten antzako, izalaik refresko bat, baina ezagutzen edo hau ez dutenak inoiz entzun, behar bada izan da asko, eta, batzutan, honek bibrau bali badu, zerbait gehiago nahi bali bada, praktika eskatzeu, ezin deten gaina, hau ez da praktika igabe egiten den zerbait, ez da? Hortxe gelitu genitzak bai. Gustora gatu zara, Juan. Bai. Faltan botatzen dut, jendea ikustea, eta... Baina, bueno. Bergara etortzeko modu. Da, oso ondo, gusta hondiz. Oso ondo, eskerrik asko itzaldi hau jarraitxu zuen nahi, zuzenian, da gero, aukera dongo da bai nahi dozuenian Bergarako udalan YouTubeko kanalian ikusteko, bideo bezala. Eta, beste barik, eskerrik asko ikustiarren, espero, baliagarri izatea zuen jardunean, eta, agur.